oraingo jakintzen azterketa bat egiten hasiko naiz. Etorkizunerako bidea zabaltzeko bat. Eta guazen beste ariketa mota batzuetan. Bai, jauna. Maria, ezazu bakea. Eureka! Eureka! Hainbat zoru, abiadura handi zigortzen badituzu, honek elkarri heltzen diote automatikoki. Horrela, silabak, hitzak, esaldiak sortuz. Soinuen taldea, soinuen bilaketa irrazionalak inolako zentzurik gabea. Zer gertatzen zaizu? Esateko esan dizu. Frantzesez? Frantzesez. Frantzesez esateko, nire amamaren larrosak? Asiarra zen nire aitzitza bezain horiak. Frantzesez horrela izango da nire ustez. Andreño, ikasgela amaitu da!